directo. Mila 1920 urtean jarri zen lehenengo kablea Aralarko mailoetan, orain dela 100 urte. Herriguneko lursail honenetan garia eta artoa ereiten ziren, eta baserriko ganadua elikatzeko belarra menditik jaitsi behar izaten zuten. Mila metroko luzera izan ohi zuen kableak eta 500 metroko malda edo desnibela. Araitz Baiarako biztanleek kontatzen dutenez, 1960 urtean jarri zen azken kablea Gaintzan. Bizkaiko Labegaraiak edo Altos Hornos de Bizkaia enpresatik ekarri zen kablea. 40 lagun inguruk hartu zuten parte auzolanean, bakoitzak 10 metro kable bizkarrean hartu eta mendian gora eraman zuten. Guztira 49 kable egitura kontatu dira Aralarko mailoetan. Gure etxen milaka historia entzun izan ditugu kablei buruz, askotan politiak eta beste batzuk gogorrak, baina nik uste historia hor daola, da politia dela gauz histori jakitea. Gu nondik gatozen, zenbat lan induten guk hau ezautzen dugun bezala ezautzeko, eta goen berreskuratze honekin garrantzitsuna da ondorengoei erakustea nola bizi izan dien, eta balore batzuk eduki behar ditugula eta lurretik heldu gehala eta lurra zaindu eta maitatu egin behar dela, ze azkenean lurretik heldu gehago eta lurrea jungo gea. Orduan alden errespeto handina eduki behar dela, bai lurrai, bai baserritarrai eta bai ondorengoei. Goizean goiz jaiki eta segarekin belarra moztera joaten ziren. Han bertan lehortzen utzi eta prest zegoenean zakuetan biltzen zuten, buhusi izeneko fardoetan. Ongi lotu, txirrika jarri eta kable bidez menditik behera bordetara botatzen zuten buhusia. Gero, belarra bordetatik etxeetara eramateko. Azkeneko datuen arabera, 1960 urtera arte erabili da sistema hau Aralarko mailopean.